Bueno, egunon, guztioi, eskerrik asko Mikel, eta bueno, eskerrik asko lehenengoz hor egoteagatik, bai, guztioi, eta tumi buruz webinar hau egiteko, eta erreminta hau pizkat ezagutzeko. Aurrean zaudetenei eta atzean ere daudenei, bai, Mikel, Eukene, Sonia, ba, webinar hau oso ondo atera dadin. Beno, ba, a ber, Tatum, bai? Tatum zer den azaltzen, hasiko gara esanez, Tatum ez dela bakarrik irakurtzeko plataforma bat, ez da liburutegi digital bat bakarrik, baizik eta irakurketarako plataforma gamifikatu bat. Bai? Gure ikasleek ez dituzte bakarrik liburu pilo bat irakurtzeko izango bai, baizik eta guk erreminta indartsu bat edukiko dugula irakurketa dinamizatzeko eta irakurketaren inguruko jarduerak bai, beste modu batean jartzeko. Bale, plataforma, barkatu. Hiru modutan, bai, ikusiko dugu hemen, erabil dezakegu, bai? Liburutegi digital gisa, bai? Hau batez ere familientzat, horre edukiko dugu liburu pilo bat irakurtzeko. Irakurzaletasuna sustatzeko plataforma gamifikatu gisa, hori izango da gure helburua. Eta eduki berrietarako ere, bai, hezkuntza plataforma gisa. Hirurak ikusiko dugu pausoz pauso gaur, bai? Bueno, hasteko igual ikusi duzue, baina bueno, bideo laburtxo bat ikusiko dugu, bai? Ez, ea non daukadan. Ben. Bueno, pues webinar honetan guztia bai sarrera emateko bideoa ikusiko dugu berriro. Ea zer iruditzen zaizu. Ui, ez doa. Orain. Ongi etorri Tatum Unibertsora. Ikasgelen irakurketa dinamizatzeko hezkuntza gamifikatuko plataformara. Hasi da abentura. Abante eskola aurkezten ditugu. Zuen ikasleak irakurleak bideratuko dituzten sei detektibek osatzen duten eskola da. Zuen bat egingo du Abante eskolarekin. Eta hala, literaturako detektibe merkate bihurtuko da. Liburutegia izango duzu eskuragarri liburu ugarirekin. Iragazki ugari aplikatuta aukeratu ahal izango dituzu. Irakurle bakoitzak, liburuak pertsonalizatzeko eta liburuekin elkarrerakiteko aukera izango du. Eta gainera, liburutegi hori aplikazio moduan deskargatu ahal izango duzu. Tatum liburutegian, liburu bakoitzaren irakurketa kasu bihurtuko da, eta zuen detektibeen elkarteak argitu beharko du kasu hori. Kasu bakoitza liburuaren inguruko bitxikeriak eta lortu beharreko helburuak jasotzen dituen aurkezpenak osatzen du. Gainera, ikerketa batzuk ere egongo dira, eta horiek dira kasua argitzeko ikasleek gainditu beharko dituzten jardueren probak. Gainera, ikerketa osoan zehar, ikasleek puntuak lortu eta gaitu diren pertsonaiak erreskatatuko dituzte. Eta zu, literatura ikerketaren buruzarenez, zuen ikasleek lan egin dezaten 11 aukera topatuko dituzu. Jardunerak programatzeko, lanerako elkarlaneko inguneak sortzeko, ikasleen aurrerapenak ebaluatzeko eta gainera, liburutegian ez dauden irakurketekin zure kasuak sortzeko aukera izango duzu. Irakurketak bizia hartzen du Tatume.
Bueno, polita está, niri asko gustatzen zait bideo. Bueno, orduan, webinar honetan, bai, bi aldeak ikusiko dugu. Orain, ikusiko dugu nola egin behar dugun irakasleak bagara, bai, dena, pues, dena ondo ulertzeko, eta gero, ikasle baten ikuspuntutik, bai, sartuko gara ikasleaz, ikusteko nola ikusiko dituzten haiek liburuak eta bidalitako jarduerak, bai. Orduan, plataforman sartzeko, egin behar dugun lehen gauza, Ibai Zabali, edo ere Bibesi, sarbidea eskatzea da, bale? Normalean edukiko duzu hortik beti komertzialak, bai? Orduan, haiei eskatu. Baina, bueno, orain, uztaila bukatu arte, plataforma irekia egongo da irakasle guztientzat, bai? Orduan, sarbidea lortzeko, formularioa, bai, bete behar dugu edo Bibesen webgunean. Egingo dugu orain, zuek ikusteko, ba, nola egin, bai? Jarriko dugu irubebikoitza.bibes.com, bai? Bueno, ben daukazue gauzasko, bai? Baina hemen, laukidetxo honetan, bai, edo Bibes te akompaino, sartuko gara, bai? Eta hemen aurkituko ditugu Edelbibesek irakasle guztien, bai, eskura jarri dituen baliabide guztiak, bai? Como podemos ayudarte? Bueno, hemen gauza asko daukazue eta hemen behean, bai, aurkituko duzue formularioa. Bota ezazue begirada bat nahi baduzue guztiari, bai? Tatunez gain, beste baliabide interesgarriak daudelako. Gure kasuan, aukeratuko dugu Tatun, bai? Hemen. Gure datua jarriko ditugu, eta haiek bidaliko dizkigute plataformara sartzeko sarbidea den datua, bai? Bai, orduan, behin jasota, itzuliko gara berriro, Tatumen webgunera, bai? Gure datuak jasotzean, torriko gara webgunera, webgune honetara, bai, jarriko dugu, nahi baduzu jarriko dugu berriro, irubebikoitza, tatun, bale, .com, eta berriro, bai, hemen agertuko gara, pero dut, bai, ando, bale, orduan, egin behar dugu lehen gauza, bai, erregistratzea da, bai, hemen daukazue hizkuntzak harremanetarako, erregistratu eta hasi saioa, bai, guretzat, bai, gure lehenengo pausua izango da erregistratu. Legal. Zegara, ba, irakasleak, bai? Pauso hau, bai, hau garrantzitsua da, beti ordenagailuan egin behar dugu, bai? Gero, tablet bat badukagu, liburuak irakurri ahal izango ditugu hor. Baina apa bakarrik da horretarako, bai, irakurtzeko. Gainerako gauzak beti ordenagailutik egingo ditu. Orduan, erregistratu, bai, botoia sakatu dugu, irakaslea, eta hemen gure datuak idatziko ditugu, bai? Adibidez, Andrea, nirea jarriko ditut, Isabel, Ortega, imeia, bai, pasaitza, eta hemen jasotako demo, bueno, demo kodea ez, jasotako kodea, bai? Guretzat edukiko dugu kode bat. Sartuko gara, bai, eta gero, hau bakarrik behin, bai, egin behar dugu. Hemendik aurrera, erregistroa egin daba dago, hasiko gara gure saioak, hasi saioa sakatzen. Orduan, itzuliko gara berriro hasieran, bai, eta erregistratuta gero, hasi saioa sakatu behar dugu. Eta behitu hor, bai, daukat nire sarrera egiteko izena eta pasaitza. Orduan, hasi saioa,
bai? Eta bagaude plataformaren barruan, bai? Onaino, espero dut argi egotea, birpasatxo bat egin dugu, bai? Vale. Plataformarako sarbidea, zein behar dugu? Sarbidea eskatu, non Delbivesen webunean, bai? Gero, erregistroa egin, tatu webean hor, bai? Ikusi dugunez, eta gero, sartzeko hasi saioa, bai? Bueno, orduan, itzuliko gara berriro. Hemen egongo dira gure klaseak, bai? Nik hemen, ba, nire klaseak dauzkat. Zuei sartzean klase bat sortzeko instrukzioak agertuko zaizkizue. Bale, ikusiko dugu orduan klase berri bat sortzeko prozesua, bale? Pausoz pauso inor ez galtzeko. Hemen, bai? Zuei agertuko zaizue honelako pantaila bat, bai? Orduan, sortu ikasgela. Bueno, eta agertuko da lehenan. Zein da zure eskola edo ikastetzea, ba? Idatziko dugu gure eskolaren izena, bale? Gure kasuan izango da, gaurko ikastola izango da Delbives. Bale? Aukeratuko dugu eta jarraitu. Gero, ikasgelaren izena, bai? Hemen jarriko dugu gure ikasgelaren izena. Hemen, egoera normalean, ikasleek aukeratutako izen bat jartzea da, ba, egokiena, bai? Baina, bueno, haiekin ez gaudenez, pues, guk aukeratuko dugu izena. Digidez, ba, LH4, irakurle amorratua. Hezkuntza maila, bai, laugarrena, eta gure irakasgaia, ba, gure kasuan, bai, edukazio artistikoa, bueno, gure kasuan aukeratuko dugu adibidez euskara eta literatura. Bai, jarraitu. Bale, hemen, igo dezakegu irudi bat, edo hemengo bat aukeratu, bai, orduan, aukeratuko dugu adibidez hori, liburuarena, eta jarraitu. Eta hemen, bai, aukeratu abentura bat zure gelarako. Bueno, hiru gertaera daude hemen. Gertaerak dira gure ikasleak egoeran jartzeko, bai, abentura hasteko. Bideoa, orain ikusiko dugu, bai, irakurtzen hasi aurretik gure ikasleei jarriko diegu bideoa da, bai, orduan. Ikusiko dugu bizkat, jakiteko nola egingo dugu lehenengo pauso hauek, pero haiekin, bai? Aurkezpena, venga, ikusiko dugu bizkat. Egon ikusten den. Eta zeri dutzen zaizuen. Atzoko gurean bizi izan zen mundu osoan jade kometarekin izandako topaketa. Gure planetak kometaren adatsa zeharkatu zuen gizateriak arnasari uzten zion bitartean. Jade kometa igarota, lurrak ezer gertatu ez baliz bezala aurrera jarraitu zuen, eta estutasunura amaitu izana ospatu zuten Madrilen, Bartzelonan, Bilbon eta beste hiri batzuetan gaurko jai ugaritan. Jade kometak oraindik zeruan distira egiten zuenean jendia kaleetan pilatu zen zalapartan. Behatokiko gailu meteorologikoek eta sismologikoek ez zuten ezohiko daturik erregistratu atzo. Baina gaur goizean, gertaera bitxeak hasi dira gertatzen mundu osoan. Denak ari dira jarduera paranormala zizketan. Nahasita dauden literaturako pertsonaien agerraldiak eta naturazke indiko gertakizunak salatu dituzte hainbat lekutan. Denok irakurri izan dugu antzinako Egiptoren eta momien inguruko historioren bat, baina inork ez zuen uste hiri handi batean bi momia bizi aurkituko zirenik. Bapatean erosi dugun aire girotu jengailu berritik azaltu zen. Hiriko monstrua dela uste dut zalantzarik gabe.
Biroldegia eraiki behar zuten tokian, hasita eta tokiz kanpo daudena diruditen mamuak azaldu dira. Ei, hau lehen hemen entzegoela, zindakit. Ez ere zetik azaldu da. Ronaldo Menéndez nauzue. Gaurko gaia literatura eta agerraldi bitxiak dira. Ez da bai da pertsonaien agerraldiak eta eleberrietako egoerak gero eta ugariagoak izango dira. Gure iturriek baieztatu digutenez, kometak osatzen dituzten gasetako batek zianogenoak eragin katagarriak izan ditzake. Eta hori da ustez literaturako lanetako pertsonaiak eta egoerak errealitatera ekarri izanaren eragilea. Kezka da nagusi ordu hauetan eta guztiok zalantzaz beteta gaude. Literaturako pertsonaiak boto eskubidea duten herritarrak aldira. Ikas dezakegu ezerra hiengandik denbora gehiagoz bizia alizateko? Badute eskubide zibili. Albiste bihurtu dira herrialde osoan. Ziur nago guztion buruetan galdera batakoela. Eta gire ustez, zuetakoren bat izango da hori erantzuteko pertsona egokia. Nork lagunduko diez buruetara itzultzen? Bai. Bueno, plataformarekin lan egiten dugun lehen urtean, bai, gela guztiei bideo hau jarriko diegu. Orain ikusi duguna. Eta urrengoetarako besteak edukiko ditugu hemen, bai? Baina bueno, aurten kometarena aukeratuko dugu klase guztientzat, hori da errazena. Bai? Argi? Venga, jarraitu. Orain, egin zure ikasleen alta, bai? Gehituko ditugu hemen gure detektibeak, adibidez, ba, Aimar ikasle, bale? Unax ikasle, adibidez. Miren, ikasle, adibidez, alau ingo dugu, Ione ikasle. Eta, hau erraza da, bai, eta jarraitu. Bale, gero, hemen, bai, sortu gonbidapenak. Ikasleak sortu eta gero, agertuko da pantalla hau PDF-ak sortzeko. Bai, sakatu dugu sortu. Eta gordeko dugu dokumentu hau, ikusiko dugu orain, nolakoa den, bai? Dokumentu hau da gero ikasleei emateko edo bidaltzeko, bai? Dokumentu honetan, familientzako instrukzioak eta ikasle bakoitzeko pasahitzak agertuko dira. Ikusiko dugu pizkat, bai? Orduan, bueno, hau erraza da gero haiek etxean plataforman sartzeko eta edukitzeko hemen pasahitzak, kodea eta guztiz, bai? Eta azalpen txiki bat dago ere familientzat. Orduan, hau sortu eta gorde. Eta, bueno, bukatu dugu. Bai? Orain, kasuak. Orain arte, argi dago, bai? Bueno, laburtxo bat egingo dugu. Sortu, bai, zegin dugu, plataforman sartzen dugu, eta egin dugun gauza orain, sortu gelak eta ikasleak izan da, bai. Duan, eskola aukeratu, bueno, gero, menu horretan, bai, agertuko da zuen eskola, bestela, ba, bilatu egin dugun bezala, eta listo. Gero, ikasgelaren datua, bai, ikasgela, gure ikasgelaren izena, maila eta gure irakasgaia. Abentura aukeratu, lehenengoa aukeratuko dugu, momentuz, bai, eta gehitu detektibeak. Gehituko ditugu, gure ikasleak, gure detektibeak Abante Akademiakoak bezak, bai. Izenak eta sortu PDF-a, bai, eta gorde gero bidaltzeko. Bueno. Orduan, kasuak, bai, sortu behar ditugu. Orain, gure lehen kasua egingo dugu. Zer da kasu bat, bai? Kasu bat da, liburu bat eta berarekin lotutako jarduera guztiak. Horrexegatik deitzen diegu kasuak, ez bakarrik liburuak, baizik eta kasuak. Hemen,
Bai, aukeratuko dugu liburua eta gure ikaslentzako jarduerak edo ikerketak. Hori izango da erabiliko dugun izena, bai, ikerketak, ez ariketak edo bakizer, ikerketak politagoa da, haientzat bat, batez ere. Bueno, kasu bat sortzeko aukeratu behar dugu liburua, bai? Gehitu kasua, bai? Ikusiko dugu zer dagoen ere. Gehitu kasua, bale? Eta hemen agertuko dira, bai, liburu guztiak. Euskera, euskaraz, 37 daude, bai? Orduan, bai, nola aukera dezakegu liburu askoren artean, bai? Bueno, ba, hemen, bai, a ber, menua, bai, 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 jaten da, bai. Liburuak, hemen dauzkagu, iragazi, edo iragazteko menu oso interesgarri bat. Bai? Liburuak argitaletxearen, bildumaren, egiaren arabera iragazi ditzakegu. Orduan, hemen adibidez. Argitaletxea, ba, Ibaizabal operatuko dugu. Hizkuntza, ba, kasu honetan, euskera. Bai. Bilduma, ba, guztiak, bai? Egileak guztiak ere. Bai. Gomendatutako adina, ba, gure kasuan aukeratuko dugu, ba, 8 urtetik 10 urtera. Vale, arloa. Nire adibidez, iragazki hau oso interesgarria iruditzen zait. Zergatik? Arloarena erabiltzen badugu, zeharkako lana egin dezakegu, bai? Adibidez, gizarte zientziak bai? Aldatu da. Ikusi duzue, gizarte zientziak aukeratzen badugu, gizarte zientziekin zerikusia duten liburuak agertuko zaizkigu, bale? Orduan, bueno, pues igual, egin dezakegu, ez bakarrik irakurri, baizik eta beste igual irakasle batekin lan egitea, edo zer gauza, bai? Daukago hemen, pues, daude, arloak, bai, baloretikoak, euskara da literatura, historia, matematika, bai? Eta gero ere, bueno, generoa, antzerkia, narrazioa, poesia, gaia, bai? Kostatzen bazaizkigu abenturazko liburuak, ba, abentura aukeratuko dut, beldurra, ekologia, ez dakit zer, eta balioak, hau ere polita da, bai? Adibidez, ba, arrasanistasuna lan egiteko, edo ausardia, edo autoestima, bai? Iragazkiak oso ondo daude. Ba, orduan, gu daukagu, hemen gureak, adibidez, ezta? Bai, Ibaizabalkoak, euskera, 8-10 urtera, eta gizarte zientzia. Bai? Eta agertzen den lehena, ba, hau da. Ramona, Vladimiraren urrezko hortza. Ahi ba, pues, a ber, ba, ea zertan datza. Bale, hemen, eukiko dugu, botoi ezberdinak, bai? Irakurri gehiago, bai? Irakurri gehiago. Botoiarekin ikusiko dugu liburuaren informazioa. Bai? Adibidez, Vladimira amona bitxia da. Clementino Aitonarekin batera, Armiarmen zirkua sortu zuen eta sidekar motorrarekin mundu osotik bidaiatu ziren beren ikuskizunarekin. Bueno, ba, interesgarria, ezta? Duan, txiko dugu, eta ikusi kasua. Bai? Ea ze agertzen denen. Niretzat, hau da onena, bai? Kasua, bai? Kasua eta ikerketa. Bai. Kasua, liburua testu inguruan, bai, jartzeko barkatu edukiko duzuena da. Bale? Liburua hasi aurretik ikasleei helarazi diegu dokumentu hau, irakurtzen hasi baino lehen gure liburuaren gaiarekin konektatzeko, bai? Eta da egunkari bat bezalakoa, bai? Egunkari baten antzekoa da, eta hemen edukiko dituzte, bai, haiek, ba,
testu bat, bai? Bideo bat, bai? Gero, jarraibidea, ba, lan egiteko ikasteko, bai? Eta lortu ahal izango dituzten dominak eta puntuak. Kometaren bideoa gogoratzen baduzue, gure ikaslei esango diegu liburu honen pertsonaia, ba, igual hortik galduta dabiltzatela, eta bakarrik liburura itzuliko direla puntu hauek lortzen baditugu. Adibidez, Amona Vladimira erreskatatzeko 150 puntu behar ditugu, bai? Urrezko hortza erreskatatzeko 150. Ja, gutxi gora bera, imagina dezakezuen nondik doa Augustia, bai? Bueno, dagoen modua gustatzen bazaigu dokumentu hau, bai, egunkaria, horre lutziko dugu, baina edo zer ez bazaigu egokia iruditzen edo beste testu bat edo beste bideo bat jarri nahiago badugu, editatu ahal izango dugu guztia, gero ikusiko dugu nola, bai? Orduan, zein izango da gure ikasleen helburua? Liburu bat irakurri? Ez. Ariketak egin? Ez. Puntuak eta dominak lortzea pertsonaiak erreskatatzeko. Hori da prozesu gamifikatua, bai? Orduan, nola lortuko dituzten puntu hauek? Bueno, ba, guk proposatuko ditugun ikerketak egiten, bai? Hemen izango dugu ikerketak. Ariketak edo jarduerak dira, baina deituko diegu ikerketak, bai? Orduan, ikusiko dugu pizkat ikerketak, bale? Niretzat, hau da plataformaren onena, bai? Honekin lana egin da daukagu, bai? Hemen liburu honetako argitaletxeak prestatu duten ikerketa guztiak agertuko dira, bai? Gustatzen bazaizkigu gainera hauek, ba, erabiliko ditugu eta zerbait aldatu nahi bada badugu, ba, ditzakegu, bai? Orduan, ikerketak behitu, bai? Hemen daude guztiak, motaskotariko ikerketak daukagu, eta nolakoak dira, bale, eukiko ditugu, mezuak, bai? Ikaslei, helarazi, nahi dizkiezun oharrak, bai? Bez, hasi zaitez edo, oso ondo eginda, edo ez dakizer, bai? Mezuak, hau bakarrik mezuak dira ezerrez egiteko, bale? Atazak, jarduera ebaluagarria, bai? Entregatze data bat aukate, eta gero testak. Testak autoebaluagarriak dira. Hau da, bakarrik, bai, parte hau da, bakarrik pizkat guztiak ikusteko. Eta orain, ikusiko dugu nola editatuta hori, baina bueno, ikusi dugu liburuaren informazioa, kasua eta proposatutako ikerketak, bai? Orduan guztia gustatzen bazait, liburu hau nire klasera gehituko dut. Gehitu ikasgela bat. Eta gurea izango da irakurle amorratua, ba, gehitu. Bale, orduan, ikerketak, bai? Lehenengo ikerketa izango da mezua, bai? Mezua hau ezabatu dezakegu edo editatu ere. Bai? Mezuan sartzean, bale? Erabakiko dut, bai? Nork bidaltzen du mezua? Puntu honetan, bai, Abante Detektibe eskolakoak aurkituko ditugu. Gu geuk bidali dezakegu mezua edo Abante eskolako pertsonai batek, bai? Haientzat, ba, divertigarriagoa izango da pertsonai batek bidaltzen badie mezua. Horretarako da, bai? Orduan, ba, adibidez, ba, Aristide aukeratuko dugu, bai? Norentzat? Bueno, hemen mezua ikasle guztientzat izango den aukeratuko dugu edo bakarrik ikasle batentzat edo batzuentzat, bai?
horrela. Kasu honetan, ba, ikasle guztientzat operatuko dut. Ai, argitaratu dut, espera. Sartuko dut berriro. Editatu. Bale, gero mezua ere alda dezaket nahi badut, bai? Adibidez, kaixo detektibeak, ongi etorri Amona Vladimiraren urrezko hortza kasura. Kasu argitzeko bete honako jarraibide hauek, ez da gizer, bueno, hemen zeo zer idazten badut, bale, holan geratuko da. Gero, erantzi dezaket ere, pues nahi badut, beste dokumentu bat edo nahi dudan gauza, bai? Eta gero, programatu edo argitaratu. Bai, programatu dezakegu beste egun batean egiteko, adibidez, pues ez dakit, hemen daukagu miércoles 6 de mayo, pues beste egunerako edo ordua eta hori gure kasuan utziko dugu, bale, eta argitaratuko dugu. Suposatzen da argitaratuta dagoela, baina bueno. Bale. Eta gero, hemen ikur honetan sakatzen badugu, eukiko dugu ere atasak eta testak, bai? Adibidez, kasu honetan argitaletxeak 15 atasa prestatu ditu guretzat, bai? Atasak, gogoratu, galdera irakiak dira eta guk zuzendu beharko ditugu eta testak autozuzengarriak dira, bai? Atasak dira hauek ikur hau daukatenak eta testak hauek, bai? Adibidez, bueno, hiru ikerketa mota daude ere, bai? Arrastoak bilatzen, hauek dira liburua irakurtzen hasi baino lehen egiteko, frogak biltzen, irakurria hala egitekoak, eta azkenean, harri muturrak lotzen, ui, daude, bai, hauek, liburua bukatu ondoren egiteko. Bale? Ikerketa hauekin, mezuan bezala egingo dugu. Editatu sakatuz, nahi duguna aldatuko dugu. Bai? Adibidez, arrastoak bilatzen, ea zertan datza. Arrastoak bilatzen, kaixo detektibeok, oraintze ikertzen hasiko garen kasuak, amona baten eta haren biloben arteko harremana du oinarri. Bai? Ikerketa honen, lehen urratza, aiton amonak bilobentzat zergatik diren garrantzitsuak eta beharrezkoak azaltzen duten 5 arrazoi idaztean datza. Ea, zenbat arrazoi ematen ditugun denon artean. Bale, gustatzen zait ikerketa hau? Bueno, bai, editatuko dugu. Nork bidaliko du? Bai, kasu honetan adibidez beste pertsonai bat aukeratuko dugu. Axel. Norentzat, guztientzat, bai? Ikerketaren izenburua utziko dugu holan, hemen ondo iruditzen bazaigu, ba holan geratuko horrela utziko dugu, baina zeo zer idazten nahi badugu, ez da zer, bale, jarriko dugu. Eta horrela geratzen da. Eta hemen atasetan aurkituko dugu ere entregatze data, bai? Hau. Adibidez, ba, hau da, ez dakit, pues, ez dakit zein egunetarako, bai. Eta, gero ere, ikerketa honetako puntua, bai, eta zein domina lortuko dute hemen, pues, adibidez, hau ondo egiten badute, lortuko dituzte, 200 puntu, bai, pues, horrela utziko dugu, eta, programatu berriro edo argitaratu dezake argitaratuko dugu orain gero ikasleen aldean ikusi nahi dudalako zuekin nola ikusiko duten haiek guztiak, bai? Duan argitaratuko dugu. Vale. Ondo, bai? Hemen ona arte. Vale. Menu. Ikusten duzuenez, bai, plataforman gauza asko egin aurkituko duzue mezuak, atasak eta testak. Baina, nahi izanez gero, geure mezuak, atasak eta testak egin ditzakegu. Bai, hemen, mezua, bai, mezu berri bat egin nahi badugu, atasa, bai, eta testa. Bale?
Hau ere oso erabilgarria da, erreminta hau erabiltzeko beste edukiekin lan egiteko, adibidez, naturzientzien jarduerak sortzeko, zergatik ez, bai, igual beste liburu bat daukat nire ikasgelan, eta horrekin lan egin nahi badut, ba, egin dezaket, edo ditzaket hemen, mezuak, atasak, testak, bai, horrexegatik, esan dugu lehenean, beste gauza batzuekin ere lan egiteko balio duela baitatu. Bueno, orduan, iaia bukatu dugu honekin, eh? Bueno, taldeak zakatzen badugu gure klasean taldean lan egiten badugu adibidez, edo liburu honetan binaka jarri nahi baditut, taldeak egin ditzake, bai, adibidez, Aimar eta Miren elkarrekin lan egingo dute, bai, talde bat, gorde, eta sortu taldea, Unax eta Ione, talde bi, eta gorde. Bai, orduan, badaukat ikerketak, bai, aukeratuko dugu beste bat ere, gero ikusteko, adibidez, test bat, bai, blogak biltzen, bai, adibidez, hau ere, argitaratuko dugu, gero egiteko, bale, orduan izango dugu hemen, bai, behitu. Mezua agindutako ikerketak, bai, eta gero hemen, ba, gerorako dauzkagunak, bai? Eta gero, taldeak, eta kasua. Kasua da egunkaria, bai? Bueno, badaukagu iaia prestatuta, bai? Nola hasiko gara ikasleekin, bai? Bueno, menu erabiliz, joango naiz nire klasera berriro, bale? Nire ikasgela. Menu honekin mugituko gara beti alde batetik bestera, bai? Nire klasea, bai? Nire ikasgela, bat baino gehiago badaukat, hemen guztiak agertuko dira. Klase bakoitzaren barruan edukiko dugu kasuak, bai? Adibidez, gurean, bai? Hemen kurtso honetarako aukeratu ditu da liburu guztiak, bai, agertuko zaizkit, detektibeak eta emaitzak. Emaitzak gero ikusiko ditugu, bai? Bale, nire ikasgelak berriro. Gero, zegeio, kasuen liburutegia, bai, hau ikusi du ere. Lana, gero ikusiko dugu hau, ba, hau da, agindutako lanak eta ikasleak egindakoa ikusteko, orduan behar dugu haiek zehozer egitea, bai? Gero ikusiko dugu gero, eta liburuak, hau da, liburutegia, ikerketari gabe, bale, bakarri liburuak. Hau da, gero ikasleek ikusiko duena, bai? Orduan, nola hasiko gara lan egiten, bai? Itzuliko gara berriro nire ikasgelak, aukeratuko dut nirea, bai? Eta, esan dugun araberaz, bai? Tatun plataforma gamifikatua da, orduan. Ez gara hasiko liburua irakurtzen eta ikerketak egiten, ez, bai? Hau guztiarekin hasi baino lehen, bideoa ikusiko dugu haiekin, kometarena. Bideoa ikusiko dugu hemen, bai? Ez dugu berri ikusiko. Eta detektibeak izango garela, izango diogu, bai?
Eta hau guztia apaintzeko, hemen ere imprimagarriak dauzkagu. Behitu. Adibidez, agentziaren horma irudia. Pues, dokumentu hau. Hor ikasgelan eukitzeko da, bai. Detektibe Navante Eskola. Vale, jarriko dugu horratean, edo horma batean. Detektiben horla. Hemen, hori, ikasle bakoitzak bere argazkia jartzen badu, bai, bere perfilean, gero argazki guztiak agertuko dira hemen. Vale, gero, ikasleen, detektibe txartela. Hau asko gustatzen zaie. Bai? Bai, txartela. Eta gero, dekalogoa, ba, arauekin. Bai? Lantzeko modua erakusteko, eta zakiz zer. Bai? Hau da, ba, hori, ba, gure esperientzia apaintzeko eta interesgarriagoa egiteko. Bueno, ba, argi, onaino, bai? Vale, orain, ikasleen aldea ikusiko dugu, bueno, nahi baduzue, ikusiko dugu bizkat, bai, sortu gelatek eta irakasleak, birpaso bat, birpasotxo bat egingo dugu, bai, orduan, kasuak aukeratu, zer egin dugu, liburua aukeratu, bai, behin sortu, klasea daukat, bai? Nire klasea daukat, eta gero urrengo pausua izan da kasuak aukeratzea, bai? Orduan, liburua aukeratu dugu, kasuaren dokumentua ikusi dugu, eta ikerketak begiratu dugu. Eta hor, eukiko dugu, hor menuan, bai? Eta menuan ez galtzeko, ba, ze eukiko dugu nire ikasgelak pestaina horretan. Nire eukiko dugu kasuak, ba, ikasgela baten barruan, bai? Nire ikasgelak eta gertuko dira nire ikasgela guztiak, bai? Ikasgela bakoitzaren barruan agertuko dira kasuak, bai, liburuak eta haien jarduerak, detektibeak, bai, ikasleak eta emaitzak, bai, gero ikusiko dugu. Eta kasuen barruan izango ditugu ikerketak, taldeak eta kasua da egunkaria. Eta badazpada ere edukiko dugu hor ere kasuen liburutegia, zer bilatu nahi badut, adibidez ba urrengo liburua aukeratzeko edo jakiteko zer den. Zer dagoen plataforman, lana, hau da, maitzak eta jarduerak jasotzeko eta itzultzeko ikaslei, eta liburuen liburutegia. Bai? Bueno, orduan, joango gara orain ikasleen aldera. Bai? Ikusiko dugu, zerin behar duten ikasleet. Hau oso arraza da, bai? Bale, itziko dugu hau. Hau ere. Bai, eta itzuliko gara berriro, tatu web horrira, bai? Tatu. Bale. Eta hemen, ikasleak bagara, zer egin behar dugu lehenengoz? Ba, erregistratu, oso ondo. Ikaslea, bai. Hemen, gure datuak jarriko ditugu, adibidez Aimar, hemen, Aimar ikas. Adina 9, Pasaitza berdin da, 1-2-1-2, adibidez. Eta sustapen kodea, bale? Kode hau, bai,
Bueno, orain azalduko dizuet gauzatxo bat. Baina, hasieran esan dugunez, plataforma irekia izango da uztaile arte, vale? Orduan, daukagu kode bat nahi duten guztientzat ordu egunean, bai? Uztaila arte sartzeko. Kodea da, tatun, ikusi dugu lehen, bai? Tatun atulado. Horrela idazten badugu, bai? Tatun atulado, ui, pasa itxa, a ver, eski dago. Bemo kodea ez da zuzen, a ver, zerren dut gaizki, da. Ta, tu, a, tu, la. Vale. Ba. Jarraitu. Bai? Ta behitu orain. Sartzean, ondo badoa, bai. Bueno, aliatuko dugu hizkuntza. De profil. A ver, hemen, ahí va. Joan da, bai, hemen. Hor sartzean ikusi duzuenez, bai, gure klaseko kodea eskatuko digu. Kode hau, ikasleek hasieran inprimatu dugun PDF-ean edukiko dute, haiek, bai, baina guk haien perfiletan ere erraz aurki dezakegu. Hemen, detektibeak. Aimar, izango da. Editatu. Bai, kodea izango da. Eta hemen sartuko dugu. Bai? Orduan, badukagu hemen gure klasea, bai? Eta nire ikasgelak, bai ba, berriro, zertatzen da, hein? A ber, markatu, hein? Normalen kodea aurre zerabilita dago. A ber. A ber, sartuko gara berriro. Itxi saioa. Bale, hasi saioa. Ai, jo, petas. Itxain, ingo dugu berriro. Tatun. Bizkar moten doa orain. Bale, erregistratu, ikaslea, bai, izena, beste izen bat aukeratuko dugu, bada espada ere, bale, pasaitza, sustapen kodea, tatun, atunago, Hortu kontua, jarraitu. Bale, kodigo dela klase, aimarrena, hau izango da. Bai. Kopiatuko dugu, kontrol nube, vincular klase. El kodigo hasi dut utilizar breben, ez dakit zer gertatzen da hemen. Bueno, a ver, mis clases.
dakiz zergatik ez dira agertzen. Errar sesio. Vale, bestearekin egingo dugu. Utzi. Bizkai, hor hizkuntza aldatzean, zeozer arraro gertatu da, bai? Egingo dugu berriro. Registro. Alumno. Hartuko dugu orain adibidez UNAX. UNAX ikasle. Bederatzi urte. Pasahitza. Hartuko dugu UNAX adibidez. Ikasle. Sartzeko eta du. Continuar. Código de clase. Hartuko dugu unak zena. Editar. Orain. Orain bai. Ez dakit zer gertatu den lehen. Vale. Hemen agertuko da klasea eta klaseren barruan gure ikerketak egiteko, bai? Nire irakaslearen mezua, arrastoak bilatzen ikerketa eta testarena. Egingo dugu ba si askar. Vale, hemen ez dakit zer nire erantzuna izango da, takatakatakata. Vale. Adjuntar, entregar. Vale, aldatuko dugu hizkuntza. Bai. Lehen bezala, nire perfilean, vale, adibidez hemen, euskera. Ta, orain. Ez den ezer gertatzen. Ba, hor gaude. Bele, kasela. Bale. Bai, sartuko naiz berriro, bai, nire klasean eta nire kasuan, nire ikasleak agindutako tareak, atasak eta testak ikusteko. Orduan, hau, bai, entregatuta dago, lehen egin dugu, eta hau falta da. Bale, ba, egingo dugu. Azkar egingo dugu, bale, horrela, adibidez. Amaitu dut, bale, bidali. Bale, goi gutxiegi. Arrastoa galdu dugu, bai, bilatu beste bat. Bale, gaizki egin dudanez, ba, gaizki. Baina orain, bai, aktualizatu behar dugu, dena ondo ateratzeko. Vale. Eta bata, bai, entregatuta dago eta bestea itzulita. Zergatik testa autozuzengarria delako, bai? Eta bestea nire ikaslearen erantzunaren zain dagoelako. Vale? Orduan, ikaslearen menua erraza da, bai? Profila, papizkat izena, pasahitza eta hizkuntza aldatzeko, nire ikasgela, bakarrik, normalean bakarrik dago bat, nire ikerketak, bai, nire irakasle agindutakoak, eta liburuak irakurtzeko, bai, erraza. Liburuak ere tablet batean irakurri ahal izango dituzte, bai? Baina bakarrik irakurri ikerketak egiteko ordenagailua erabili behar dute. Bale, nola gaude? Bueno, denbora ja ia joan da. Azkar ikusiko dugu azkena, oso erraza dela, bai? Orde. Bale, orain, bueltatuko dugu irakasle aldera, bai? Eta beti menu honekin, gogoratu, lana ikusiko dut, bai? Eta hemen,
menuan agertuko dira guztiak. Nik hemen aukeratuko ditut ikusi nahi ditudanak, bai? Adibide ditudanak. Gureak ziren irakurle amorratuak. Hau. Bai. Orduan, beitu. Ikerketa testa bada, bai? Hau beti itzulita bezala agertuko da, bai? Eta tasa bat bada, zuzendu behar dugu eta ikasleari itzuli, bai? Adibidez, sakatuko dugu hemen daukagu, bueno, unak zen erantzuna eta erantzi ohar bat oso ondo unak. Bale, iratziko dugu, oso ondo. Bale, bidali, eta oso egin, oso ondo egin duenez, ba, horrela, puntu guztiak emango dizkiogu, bai? Atzera eman. Bale, hemen, zuzenduko dugu, bai, gero, eman nahi dizkiogu puntua jarriko ditugu, eta emaitza orain atzera emango diogu, edo gerorako utzi ere dezaket, bai, guztiak zuzendu arte. Eta, bueno, badago gutxi gora bera, bai, nire ikasleari berriro zuzenketa agertuko zaio, hemen, bale, eta nire adibidez, ba, emaitzak, bai, sakatzea, bere ikasle, dela. A ber. Ui, ez, hau ez. Bueno, hau da gutxi gora bera, bai? Ai, orain joan da. Bueno, joan da, ez da ezer gertatzen. Gure ikasleari agertuko zaio zuzenketa, bale? Eta guri ere agertuko zaigu emaitza guztia, bai? Eta nire ikasgelaren barruan, adibidez, hor daude ikerketak, baina nire ikasgelaren barruan, ere, emaitza guztiak daude. Eri zergatik ez dira gertzen. Ah, bai, unak, klaro, ezke gaizki egin du, bai? Hortipan, bueno, hemen agertuko du guztiak. Ezke denbora joan da, eta ez dakiz galderaren bat badaukazue, edo zalantzaren bat, gehiago ez zabaltzeko hau, bai? Bai?